denok korrikara. Euskara lauda esan gure pele herria, handikan baitu korrika kasihera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen, Eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure peletik Bilbora lekuko agidatzen. izakatea eten gabe oro blaster guazen, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldun den guztiak burua altxabeza, Morenean ikusteko euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hause eskatzen dute. nola zabaldua dagon prezia bezate, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, euskara da kanporata denok korrikara. Gogoa konpli dezala euskal jendarteak, Euskaldun bihurtuz datozen urteak, 10 egun eta gauez korrika eta euskara. euskaldunei eskerrak pizturik sugarra, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, euskara da kanporata denok korrikara. Batzuk herria zoroit euskara zahantzi, bertzek euskara maite herria gaitzetsi, hizkuntza eta herria bere doatzi, berek nahi daukute konpreniarazi, bata bertzea gabe ez aizkela bizi. Gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, euskara da kanporata denok korrikara. Gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, euskara da kanporata denok korrikara. Gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, gure peletik Bilbora abia da dinkorrika, euskara da kanporata denok korrikara. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Batzu dira euskaldunak besteak euskaldun gai, hizkuntzaren jatorria ez duguna galdu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiagoa nahi, guk ere bai, zuk ere bai, esan euskarari bai. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Eguzkiak sor lezake milaka argi zuzi, hizkuntzari gabe gaude utxik eta biluzik. Ez dugu nahi euskadirik euskaraz izan ezik, esan baietz eta korri ez gero orain baizik. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari,
Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, mila eta korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara eginako askatasunaren aldeko itxaren. Kaixo, kuadrilla, entzuten nauzue, bat, bi, probatzen. Ai, zenek ezade, daudera kudeatzea, baina bagoaz. Abestiak esaten duen bezala, bagoaz, korrika komentatzera! Atajatzetik, Bilbora. Everybody! Guazen dena korrikara, arratsaldeon ekipo, bueno, ezakit nola entzungo nauzue, ezakitze montre gertatu den, betiko mikroarekin sartzear nengoen, eta bapatean saturatu da, baina pilo bat, etzen entzuten gauza arraroak egin ditu baina pila bat. De hecho, agian, izan daiteke, ezakit zergatik. Ah, amiga! A ver. Agian, topatu dut, non zegoen gakoa. Ze kontua da, badagoela hemen gaurko gonbidatua, eta berarekin konexioan, pues antzadenez, nire aurikularretatik eta nire ordenagailutik entzun beharrean, pues zegoen soinua ateratzen nire mikrofonotik. Orduan, un show. Frogatuko dut, ea hori den ala ez, guazen ikustera, ba. Bueno, badirudi ez dela aldatu. Así que, hemen txagaude, korrikaren alde, txeko, zer egiteko, korrika komentatzeko. Eta, bueno, gaur goizean non zegoen Lapurdin, eta Lapurditik joan da Gipuzkoara. Momentu honetan, non ote dago korrika? Tun. A ver. Bueno, barrazo eta guzti, Itziarren, Debabarrenan zehar, Zurrunbilo Urkirol elkartea. Euskararen alde, hemen gaude, Euskararen alde. Osea, fijatzen bazarete arroxan, bueno, nik tapatzen dut pixka bat, baina eske dago, asako eginda. Aipatu beharra dago, ojo, Donostian egin duela korrikakia ibilbidearen erdia. Eta hor ospatu dute konfeti eta guzti, txampan eta guzti, bueno, txampaina ez dut ikusi. Ze irudi gutxi ikusi ditut. Baina, bueno, egia da irudi asko ematen eta uzten ari dituela korrika honek eta utziko dituenak ostegunean, aurreko ostegunean ez bihar, aurreko ostegunean atarratzetik hasi, atarratzetik abiatu, eta igande honetan, hori bai, Bilbon bukatuko den ekimen honek. Baina gaurkoan,
Ez naiz bakarrik egongo. Atzo, Andrea González eta Antoni Ibilimunduan egon ziren. Aurreko egunean egon zen Ian. Ane Urrestik ezin izan zuen etorri, baina gaur akaso topatuko dugu korrika, ze gutxi barru mutrikura iristear egon behar du korrika. Uste dut 7:30 pasatzen zela eta badoa 10 minutuko atzerapenarekin. Ez dakigu. Ikusi beharko dugu. A ber, ez 4 minutuko atzerapenarekin, baina tira. Kaixo estainu esaten nuena. Atzo esan nuen, gaur ere ez nintzela bakarrik egongo. Eta gurekin, guztiekin egoteko, hormigerora ez. Etorri da, superongi pasatzera. Eta korrika komentatzera, nola ez? Bilbotik zuzenean, korrika bukatuko den tokitik akaso kontatuko digu enteratu den azken orduko informaziorik. Zuekin ez, gurekin, guztiokin, Josu Makete Erratiko kidea, arratsaldeon! Hello, kaixo, zelan! A ber, itxoin. Aupa. Zer modu zaude, Josu? Justo, primeran, benetan. Luze egiten dit, justo aurten... Bueno, eske gero kontatu behar dut, aurten izan dugun movida korrikarekin kuadrillan. Nola? Bueno. Itxaron, agurtuko ditugu txatean daudenak, ze bagaude, Josu, bagaude Twitchen, bagaude YouTubeen, eta oraintxe hasiko gara, badakizu non? TikToken! Hori da! Ez dakit Jo, nahi nuen publikatu zuke bidalitako gauza Instagramen jendea bizatzeko neukan dena prest, eta pop! Ezabatu zait. Bira, hemen, añadiratu historia. Bueno, gaur kantzelatuko didate TikToka, edo ez eske kontua da, Josu, agian txatean daudenok bide batez. Kaixo estainu, kaixo Eneko Villegasik esaten du. Noizko korrikako mozorrorik oberenaren saria. Pues osala, egia zanda, orokorrean, jende pilo dauz, mozorro itxerekin ateratzen direnak korrika egitera. Ja, de por si korrika egitea gauza... Pues bueno, neketsua dela, behin jantxita gonda. Adibidez, duela gutxi, duela pare bat egun, euskal trabesteak atera zirela, sadrageatu eta goitik bera, kilometroriek egite... Fantasia. Eta gainera ez da lehenengo aldia, baina hori ez da mozorroa. Ja, dinot ez da mozorroa, baina, bueno, joatea dragese joan da, asko dala holan korrika egitea, dinot. Bai. Meritu handia duela, Eneko, zuk baduzu proposamenik? Nor egongo zen nominatua? Bueno, kaixo Erki, ez dizudala kontatzen bukatu, TikTokek ez dizkigu uzten korrikaren irudiak partekatzen, ez korrikako irudiak direlako, baizik eta esaten duelako nik ez ditudala egile eskubide horiek. Ongi iruditzen zait, baina eske kasu honetan, pues, ez da... Ja. Orduan, ez nekien hain tajantea zenik. Orduan, saiatzen nabil pixka trampeatzen, orduan TikToken orain gaude zu, ni, eta mapa nondik handoan, ibilbidean. Vale. Baina, bueno. Bai, ezagutzen nuela streamerrak YouTubeen eta Twitchen aldi berean streamatzen zutenak, baina TikToken aldi berean... Eta ojo, Instagramen ere
badaukat nola egin, baina kontua da OBS-etik doanez, OBS-en daukat formatu horizontala. Eta TikTokek uste dut bakarrik onartzen duela vertikala. Amigo, a ver, probatu dezakegu. Ez que, claro, orduan ez... Bueno, horregarako, pizkanaka. Bai. Eta, a ber, orain ez dian... ez da bota, esaten ditia ez duela gomendatuko. Bueno, sin más. Nik gutik TikTokekin be pare bat arazo izan genituen bere momentuan, egun batean igo genuelako TikTok bat bizkaieraz hitz egiten, eta hau uste kontatu nuela bere momentuan. Ez dakit. Bizkaieraz hitz egiten, esan genuen nigaz hitza, nigaz etorri, nirekin etorri. A ber, orain botako diat lan niri, Ai, no, barkatu TikTok, begia da zuten gaudela. Bueno, ene hitza, bueno, ya esan da dago. Vale, nirekin hitza. Nirekin hitza bizkaieraz esan nuen, eta horregatik kendu ziguten bideo, oza, bueno, eskerrak ez zigutela kontua kendu, baina bideo hori kendu ziguten. Orduan, ja, despiste nire, esan behar nuen nirekin hitza bizkaieraz, bueno. TikTok, mesedez, gure hizkuntzan gauzitz egiten. Bai, bueno, hemendikan, agur bero bat, TikTok, agur bero bat, Twitch, agur bero bat YouTube, eta agur bero bat Euskal Herria. Ze plazerra den, begira, orain pintxatuko dut gubiak hitz egiten egoteko korrikako irudiak. Wow, debako musika banda. Tope, eske, ze guai. Mira, ni holako kilometro bat ez dut inoiz bizi, ez dut inoiz bizi, nik beti korrikan parte hartu izan dudanean, parte hartu dut Bilbon. Eta orduan, Bilbon beti, niretzat normala dala, edo, Bilboti maniak egitean be errepidetatik joa, eta baina ez dut inoiz bizi, mendi bateko errepide batetik korrikan ibiltzea, holako gauza batean. Irutzen zait be, gauza, kurioso eukigarria, eta be, deitzen didana. Pues badakizu nork ez duen hori bizi ere ez, behin ere ez? Nor, zuk. Begira, el live no se puede recomendar y su visibilidad se restringirá en los resultados de búsqueda porque incluye contenido no original o reproducido. Estas medidas se adoptaron de acuerdo con la sección... O sea... Orain ez hauz jartzen korrikako zuzeneko, hauz mapa bat ipintza bakarrik. Ja, baina nago reproduzitzen, como zu ere ari natzaizu reproduzitzen, pero bueno. Bueno, es que ni naiz contenido original, cada normal. Bueno, jarraituko dut jartzen, eta esan... Barkatu, Republikako bandera bat. Bai. Ez ikusita, korrika Republikako bandera bat, Debako musika banda, Arrano elkartea. Pues haupa deba, eta debatik urrengoa izango da mutrikura irista eta mutrikun egongo da neurresti. Ojo, mutriko! Agur bero bat asunin nire euskarako irakasleari mutrikuko azala. Ze grazia. Bueno, Josu, nola zaude, nola bizi duzu aurtengo korrika? Bueno, lehenengo, zer da korrika zuretzat? A ber, egia esan da, nire lehen korrika, sin más. Ezen gauza, duela, lehen eskolan nengoenan, ikasten nintzenean, ez nuen hainbeste korrika bizitzen. Nire familia ez duelako inoiz bizi, eskolan egia da lantzen zala, baina, bueno, ez nion orokorrean garrantzi askorik ometen. Baina, egia esan da, irakasle naizenetik, niretzat orain korrika da, esperientzia ikaragarri bat. Bizitzen dut pilo bat korrika. Bizi izan nuen lehenengo korrika, en plan potente, izan zen duela 2 urteko korrika, izan zarako justo nire praktikaldi garaiko korrika, justo nire unibertsitateko azkenengo urtean tokatu zitzaidan, eta bizi izan nuen justo nire klasarekin, eta nire irakaslea oso korrika zalea zen,
eta hori pegatu zidan, egunero ikusten genuen klasean korrikako zuzenekoa, ikasleak oso motibatuta zeuden, korrika txiki bat egin genuen auzotik, eta ni, lekukoa ez, baina ikurrin handi batera bateko aukera izan nuen, orduan oso motibatuta, bai, eta urte horretan, bertako korrikan eta 2 urteko korrikan parte hartu nuen, Bilbotik pasa zenean, eta oso guapo gozen hori bizitzea, kuadria guztiarekin. Ala! Bai, barkatu, moztu zaitu dela, esan. Ez, ala, que guai. Bide batez, entzutez, txatean entzuten zaito ongi. Lehen bai entzun zaitu dela, ber? Bai, eske aldatu dut, deskonektatu dut, nola da, mikroa eta konektatu dut berriz ere. Bai, ni ondo entzuten zaitu. Vale, perfecto. Dinot zuzenekoan, Perfecto. Bai, baina hori, aurten gainera, ohore handiago bat izan dut. Egon naizen... Bueno, ez dakit esan dezakean ze eskolan egon naizen, badazpa ez dut esango. Baina, lanean egon naizen azkenengo eskolan, gainera lanean, ez praktiketan. Egon zara lanean ja eskola batean? Bai, egon naiz eskola batean lanean. Wow! Eta eskola horretan izan naiz korrikako arduraduna. Zenbat denboraz? Bertan egon naiz hilabete terdiz. Bueno. Orain justo korrika den garaian, zoritxarrez, ez naiz egon, justo gainera, uste dut atzo justo izan zen korrika txikia eskolan, eta egin zuten festa guztia, auzotik beste eskolekin, baina, digamos, prestakuntza guztia nire esku egon zen. Wow! Nire ordezkoa bueltatu egin zen. Zure ordezkoa? Bueno, ni ordezkatzen nuena. Ni ordezkatzen nuena bueltatu zen. Orduan, bai pena eman zidala, justo, ni ia dena prestatu izana, eta gero korrikako aste hau euskara astea be ospatzen dela, galdu izana. Baina, bueno, pues sin más bizitza, zer egingo da. Bai, baina zer moduz esperientzia hori? Gustatu zitzaizu? Oso, korrikako arduradun bezala edo irakasle bezala? Korrikako arduradun bezala. Ondo, oso, gustatu zitzaidan esperientzia, gainera eskolako klaustroari gustatu zitzaien nik proposatutako ideiak, orduan ondo sentitzen nintzen nire buruagaz, en plan, jendeari gustatzen zitzaien nire ideiak. Sortu nuen mural handi bat, justo AEK-ak emandako korrikako poster hau, 2 metroko panfleto batean bihurtu nuen. Wow! Eta itsatsi genuen eskolako sarreran, ikasle guztiek ikusteko egunero sartzeak orduan, eta horretaz gain sortu genuen ikasleek euskaraz hitz egiteko demagun joko bat, gela bakoitzak zeukan eskolako maskota lekuko batekin. Eta orduan gauza zen, eskolako maskota hori korrikarekin bat egunero korrika egiteko, gelan euskaraz hitz egin behar zuten. Ala, zer polita! Klase, egun bukaeran irakasleak baloratu behar zuen, klaseak euskara egiten bazun, eta euskaraz egin bazuten orokorrean gehienek egun horretan, eskolako maskota mugitu behar zuten sarrerako mapa handi horretan, korrika heldu zen leku hartaraino. Egun horretan heldu zen leku hartaraino. Orduan egunero ikusi behar zuten, korrikako zuzenekoa, ikusi gaur, heldu da mutrikura, orduan mugituko dugu maskota mutrikura arte euskaraz egin duzuelako. Eta zuten hitz egiten, gauza zen besteak ikustea. Besteak heldu dira, orduan bihar euskaraz hitz egin behar dugu besteekin batera, heltzeko mugara, tarara. Bueno, probesten dugu agurtzeko TikTokeko jendea, konektatu dira Marlen Rey, gero ez dakit bere izena, a ber?
hemen dauz. Izan, esaten duela bere herritik pasako dela gutxi barru suposatzen dute edo deba edo mutriko izango dela. Así que agurtu kamerara guk zuzenan ikusteko YouTubeen eta Twitchen. Noski. Markinatik aulestira. Bueno, pues zortziak eta laurden bitarte pasatzen baldin bada, aukera izango dugu zuzenean emateko. Hori da. Gora markina. Bueno, zuk arkakuso, bakitatxo kontatu zenuela, baina ez nintzen enteratu, kontatu behar dirazu, behintzatera labur batean, nola lortu zuzuk aurten lekuko eramatea. Es que... Oso top hori ikustea. Ekipo, oso fuertea. Lekukoa eraman nuen astelenean, izan zen kriston ohorea, eske jartzen zen txitxipurdi eta dena oraindikan, eskolako, bueno, ni naiz kazetaria, eduki sortzailea, baina nire lana edo soldatapeko lana, nolabait esatearren, da irakasle izatea lanbide heziketan. Orduan, zure eskolak erositako kilometroaren parte. Eskolak baino irakasleok. Guztiok batera erosi zenuten? Bai, gero egia da ez ginela denak joan, baina, orduan, joan ginenen artean, binaka joan ginen txandakatzen. Irakasleok hori erostea, ikaragarri dutxetzen. Adibidez, nire orain arte lanean egon naizen eskola honetan, egiten zuten 4 eskolen artean kilometro bat erosi. Karo, baina zuari zara hitz egiten Bilbon. Bai. Ni ari naiz hitz egiten Altsasun. Bueno, Altsasura... Claro, diño. Vale. Altsasura iritsi baino lehen. Orduan, erosi genuen kilometroa eta, bueno, zortea izan nuen, aukera izan nuelako, nire lankide batekin... Lekuko eramatea. Bai. Bueno, bide batez. Lehenengo aldia izan da, lekuko eramaten? Ez. Izan da, lehenengo aldia izango nituen 9 urte horrela. Olako portu batean, Aldapagora, goizeko ordu txikitan, nire amarekin, eta zuek pentsatu niri ez zaidala bat ere gustatzen korrika egitea, ez da poliziaren aurrean. Bakarrik korrika. Bi eskukin agurtuko dut zuek bereizteko. Venga, bale, markinatik pasatzen denean bi eskukin agurtuko dizuet... Venga, ados, ari egongo gara orduan. Zuek bereizteko norden. Bale, Izan, perfecto. Posible baldin baduzuen, mesedez. Partekatu zuen lagunen artean, TikTokeko zuzenekoa, ze TikTokek ari digu erabat kentzen rekomendatzearena. Ze esaten digu ezin dugula reproduzitu gauzak. Oraintxe bertan, Josu nirekin egoteagatik, itxoin, egingo dut truko bat. Nik uste dut egiten... Nahiz un bien komun, ez duzu nire copyright ordain dut, baimenik eskatu nire figura partekatzeko. Baina eskera pasada bat, zergatik den horrela, no? Osa ez dut ulertzen. A ber. Ez que egia esan da, bueno, nik ez naiz TikTok kontsumitzaile orduan, holako mobidarik. Vale. Twitterren bititu dezakezu. Bueno, lehen egin alzira zuzenokak Twitterren, orain jazaki. Nik uste dut horrela aldatzea lortzen baldin badut. Kendu dizut gitxi, eske ikusten zen gitxira konektatuta zeundela. Orduan saiatu naiz. Kaixos Bilboak, Bilbon pasatzen da azkeneko egunean, igandean 29an. Zenbat balio du kilometroa erostea? Maketo! Hemendikan usuez jartzen du maketo! Eta zenbat balio du kilometroa, nik uste dut daudela 450 gora, depende non erosten duzun. Baina ez ziren 900? Ez da, depende, hiriburuetan balio dute gehiago.
Claro, jokinekin egon nintzen bere garaian hitz egiten, nahi genuelako kuadrillak kilometro bat erosi. Eta lehen adibidez bai ematen zutela aukera kilometro erdia erostea, baina aurten ez. Aurten ja hori kendu egin dutela, eta oso erosi bar zenuela. Eta, bueno, segurazki txartu ulertu nuen, baina uste dut 900 euro esan zuela balio zutela, kilometroak. Galetzen dute zein behar da lekukoa eramateko, usuez. Lekukoa eramateko lehenik eta behin izan behar duzu aukera lekukoa eraman alizateko privilegio hori, niretzat privilegio bat da, ohore bat da. Eta bueno, egin behar duzuna da kilometroa eskuratu eta korrika egin, eta aukera baldin baduzu lekukoa eramateko, zorteduna zu. Ni astelenean hemen estainuk esaten duen bezala, arkakuso da, beste azalpenik behar duzu zergatik eraman nuen lekukoa, ez, broma da. Justo geunden, uste dut, 10 pertsona eta egin genituen binaka, denok eraman alizateko. Beste batzuk kudeatzen dute, beste modu batean, agian denen artean zozketa egin, eta 2 pertsonak eramatea soilik. Guretzat zen berezia, ze batzuk ez zuten eraman, eta da gauza bat niretzat hain potentea, ere partekatzeko aukera baldin badago dela onena. Osea, super polita. Egia esan gauza bat, super polita. Mira, atxeak gelditzen dago, ui, frenatzen dago asko korrika. Kontua da, gertatzen dena da, jende asko aurreratzen dela pankartari. Yeah. Eta errespetatu behar da behintzat petodun morek egiten duten lana, eta egiten baldin badu, esaten baldin badute mesedez pankartaren atzean, joan behar gara pankartaren atzean. Ni ostiralean goizeko 5 noiek korrika egitera. Usue, non egingo duzu? Sondikan, o por ahí? Hori lo guapo dago, egitea, jo que se, gaueko 3etan, errepide galdu batean. Bueno. Izan behar da esperientzia kurioso bat. Niretzat, nik beste behin, gero, 14 urterekin eraman nuen behin baino gehiagotan, ze joan ginen nire amaren laneko kilometro batetara, eta bazituzten segidan batzuk ziren eurena bai, ze nire amazeon liberatua sindikatuan. Eta orduan zeukate, lab administrazioa, lab, ezakizer, lab, ezakizer. Eta, klaro, normalean joaten ziren txikitxoak zirenak. Eta orduan ekatzen ziren. Eta orduan, egon behar zinen hor, zain. Claro. A tope hori aguantatzen. A tope basauri, gora basauri. Hombre, ate! Zorionak, zure urte betetzean zorionak, ta urte askotarako zorionak, ta musu bat zuretzako. Duela zenbat ez dudala ate, bueno, ikusten ez, baina irakurtzen, ate, zelan. Dio, kaixo, nire kasuan urte betetze eguna korrikarekin hasi nun, 4 eta 15 oso guaia egia esan, oso polita horrela hastea urte betetze eguna. Top! Egon zinen barainainen. Bide batez, TikTokekoak abixeo, kenduko dut zuzenekoa, usue, eta jarriko dut berriz, bale? Ojo, usue, ez dakit usue dago ezagutzen dudan, uste dut badela ezagutzen dudan. Hombre, esan du maketo. Ke ba, Gipuzkoan korrikatu nuen. Ke delito. Nau zuzenekoan. Berrik ez? Ez el berrik. Bueno, zuk uste duzu lortuko dugu salbatzea zuzenekoa. Zer, erori zaizu TikTokekoa? Ez, eske kontua da TikTokekoa.
A ber, ari naiz gauza bat moldatzen. Esaten dik nagola erreproduzitzen... Bai, lehengoa, bale. Orduan, egingo dut... Ai, korrika. Kurrika. Bueno, Kurrika. ni bitartean kontatuko dizut gu aurten izandako Drama? sorte txarra, ez dauka beste modurik. Aurten, dakizun bezala, 10 urterik behin korrika Bilbon bukatzen da. Bai. Aurten Bilbon bukatzen da korrika. Nik ez dut inoiz bizi korrika bukaera hori duela 10 urte, bai, Bilbon nengoen, baina, ez nion garrantzi askorik emoten, eta ez nintzen joan korrikako bukaera horretara. Bai. Eta aurten, hemen bukatzen da, nibanekien Bilbon bukatzen zala, baina oraindik ez zeuden datak aterata, korrikako datak aterata, eta guk gure kuadrilla gauden aste santurako bidei bat planeatzen. Eta duela ja 7-8 hilabete hegaldi batzuk hartu genituen. Kasualidade la vida! Nora! Martxoaren 29an. Martxoaren 29an Japoniara joateko. Japoniara goaz. Oie, zorionak, Japoniara zoaztela. Gu superposik, obviamente, gure ametsa salako daramagu pilo bat urte hau planeatzen, nahikotxu urte behurresten, gutako asko, kuadriako asko kezuten sinisten lortuko genuenik, baina azkenan lortu dugu. Eta, karo, merken ateratzen zen eguna, justo aste santuari begira, zen martxoaren 29 irtetea. Eta, karo, hilabete batzuk geroago, AEKak argitaratu zituen korrikako datak, eta justo Bilbora heltzen den eguna, martxoaren 29an. Baina gauza bat esango dizut. Nik uste dut zuek maketon bazen utela nolabait. Kaso bai! Bazen utela modurik jakiteko. Informazio iturri zuzena zenuten? Ba ez. Ez? Bueno, agian, ez dakit. Baten bat... Marseillan dago? Ez. Non dago... Josu? Lilen. Bat Lilera joan da eta... Baina badakizu zein dago bida justo Lilekoa gure lander maitia Japonieraz datorrena. De hecho, lander korrikako... Bilbon egongo da, korrika bukaeran zabera. Lilen dago egin doktoretza egiten, baina gozala bera gonzala bere lana dela eta ezin zala Japoniera etorri, eta bera justo egon zen pasan urtean Japonian. Saldu dizuete. Zein da gauza, egia nahikotxo lagun ditugula AEKan lan egiten, galdetu algeniela, baina ez genuen espero, ez genuen ez da pentsatu ere, ez genuen kontuan izan korrika noiz pasako zan. Gu hegaldiak erostean pentsatzen gaudena zen gure diru zorroan, egia esan da. Ahalik eta merkeen ateratzea bidaia. Orduan ez genuen kontuan izan korrika etorriko zala. Eta orduan F-ak txatean. Bai. Orduan lander lortu egin du printzipioz etorriko zala, helduko zalako justo Bilbora 30ean. Eta, karo, bera 29ean etorri nahi zuen, orduan uste dut azkenan lortu egin duela. Wow. Ziur nago lortu egin duela, hitz egin behar izan du, suposatzen dut ez ditu teorian jefeak, baina, lankideekin heldu ahal izateko egun bat lehenago eta korrikako bukaeran izateko. Bueno, mutrikun dago ja, mutrikura bidean. Mutrikuko merkatariek dara. Gara, ikusten dugun... Bai, baina seinaleak... Efe... Ja, justo tunelean. Ez dizut kontatu zer gertatu zitzaigun. A ber,
Arretu nazazu. Bueno, berriz gertatu zaigu, ezakit zer den, berez zuzara. Arkakuso, garestea naiz. Jazta. Garestea naiz. Urrengorako transferentzia batean gonbidatu nazazu zure kanalera. Argi dago, egingo dudana da saiatu, ea lortzen dudan. A ber, lortzen dudan. Baiatek dino, Japoniak merezi du, diru asko gainera orduan ulertzekoa da. Eta bi arratsaldez nengoen lanean orduan ezin bale, hori. Bai, a ber, gu oso pozik gauz, eta irrikitan gauz Japonia joatea, gure intentzioa zan, justo be Tokion korrika bat egingo da, baina justo gaur zala, gaur izan da. Zaingo zen, bertako Tokioko euskaletxeak antolatuko zuela Tokiotik korrika txiki bat. Eta klar, miratzen egon ginen ia bizial izan genuen, korrika behintzat Japonian, baina, klar, gu justo heltzen gara, martxoaren 30, ja behin korrika bukatuta heltzen gara Japoniara, orduan ja, ez dira inolako ekintzarik egongo korrikaren inguruan. Ojo! Ea nork esan dezaken Japonian egin dutela, baina Japonian ja egin dute, ez? Bai, egon ginen biratzen eta 25, gaur justo, gaur, gure goizean izan dela hien arratsaldea, egin dute, teorian uste dut 25ean zala. Baina, ia bere egiten dugun performance txiki bat, hori zen gure helburu egitea... Mesedez. Lekuko imaginario batekin, bertatik, pizkate paiasaren egitea. Baina, ia gu justo 29an jongo garenez... Osea, egongo zarete bidaian. Ia 28an edo 27an Bilbon, obviamente ez, baina inguruko herriatetik, Basauritik, edo ez dut Barakaldo... Bai, Basauritik, lehen Usuek esan du, bai. Uste dut, Leioatik be pasatzen dela, bihar pasatzen da Leioatik, nire nahiak esan ditia joan nahi badudan. Wow, momentu honetan txitsipurdi jarri zait, osea, ze irudia, ze jendetza, mutriku, naupa mutriku. Ia, daupio bat jende, baina hori mutriku da, hori ez da mutriku, hori da deba, hori ez da mutriku. Mutriku deba barren. Hori da deba, hori da deba. Kontua da mutrikuko kolektibo asko ari direla eramaten. Baina hori deba da. Maitiz, hori deba da. Kesatu, @eka. Kaixo hasi. Kotxe hori erdian, Bai. Bueno, lehen goizean motor bat saiatu da kolatzen. Eta izan du kriston, ¡hombre! ¡Spidermander! ¡Josu fenomeno! ¡Spidermander! ¡Zelan! Spidermander, naukazu abandonatuta. Ya está. Hori zen esan beharrako guztia. Wow. Joan zaitezkete baterako. Ez diazu mesurik bidaltzen, Spidermander. Ez diazu mesurik bidaltzen. Nola? En fin. Espero dut ondo gotea. Zutaz enteratzen naiz, batzutan, nik ez dekot Instagramik, orduan batzutan, nira nahiak erakusten dit. Bila Josu, Spidermanderrek igodu hau! Bueno, emakumeak mutriku abia, gora! Mugimendu feminista. Tope mutriku. A ber, bide batez. Hemen esaten du Spidermander. Nola gero hitz egingo duzue. Zuzeneko hau ez erabiliko zuen artean hitz egiteko. Spidermander, ez gaituzte usten. Gauza bat. Orain, 10 minutuko kasi atzerapena duenean korrikak, deban mutrikuko kolektiboak korrika ari diren honetan, aztu zaitzer esan behar nuen. Aztu zait. Literal. Gero sartu behar dute kaina
Bueno, errepidetan gero sartzu dute Bueno, gaina hori. Bai, ojo, Iruñetik atera zen ordubeteko atzerapenarekin, eta ja, ordu batean ja rekuperatua zuten 30 minutu minimo. Horrelako Mira. portu batean, así que Joder. ez dizut, eta... Espiermanderrek dino Bilboko korrikara joango dala. Bai! Justos esarelako gone, ez gara gongo. Japoniara joango garelako Espiermander. Zoritzar. Bai. Pues que gaina, jende asko joango delako, egoneiz gaur Mai Quintanarekin hitz egiten, eta esan dit be, Bilbora torreko dela igandean, eta ja bere elkar ikusi garen. Eta, karo, esan diot be, zoritzarrez, eziko garela egon, tarra orduan da, Euskal Herri guztia, Bilbora urbiluko dela, igande honetan, eta guztago. Eta zer mauz egoen, zuen ahotsa? Audiorik ez dit bidali esan da. Eske, Eske gauza da... atzo, Mai Quintana egon zen, Baionan, furgonetatik mikrofonoarekin, animatzen, gogoratu dut, zuk ezakizu. Hemengo txaten batean dagoen baten bat, agian jakingo du. Baina bakizu zein den nire ametsa korrikan. Euskal sortzaile kilometro bat izate? Hori ere. De hecho, Jokin Pedreñok aurrekoan esaten zuen. Nik eraman nahi dut, erosi dezakegu sortzaile hoien kilometroa ez, guazen egitera sortzaileen. Orduan joaten gara, etapaz etapa, en plan, epokaz epoka pasatzen lekukoa. Eta esan nion ratura. Bueno, orduan entrenatu beharko dut zen luze korrika egin beharko nuke. Baina nola etapaz osazutu lertzen hori. Osea, pues, a ver, hasieran izan ziren blogariak con B. Blogak zituztenak. Vale. Gero, Vale. Twitterren ibili zirenak. Gero ja, hasi ginen... Ados. Aiora eta Vale, biok... esaten zenuela rollo emoak, en plan, emoak, hippia, en plan, epoketarik. Kaixo Peio Pascual, zer moduz... Lagundu partekatu zure historietan zure lagunei zuzenekoa. Hemen gaude korrikaren alde. Non korrika egingo duzu edo, non korrikatuko duzu edo, non korrika egin duzue. Japonia korrikaren gainetik jartzea, hori ez da oso maketo enjoyer zure partetik. A ber, egia zanda oso maketoa da hori egitea. Osea, fanfak bezala, uste dut daiko maketoa dala korrikara joatea, no? Eske, mesedez, favorez maketo batek, benetako maketo batek pasaria. Baina gu gara maketo bereziak. Vale. Maketo bereziak, ala, maketo bereziak, pum. Ba, zexan behar nintzun. Ezakit. Dagoela ispiluarekin. Memeo. Ze ispiluarekin? Ispiluarekin dago... Ispilu efektuarekin... A ber... Orain. Ya está, konponduta. Emititzen ari naizena... Vale, zuzenean, vale. Bai, bueno, orduan. TikToken ez aizu entzuten arkakuso dino Spidermanderrek. Ez zaiten zuten? A ver, itxe. Ez zaiten zuten? Bai, gora barainain. Ala, berriz pintzatua. Bai. Kaixo ekipo, zer moduz, egingo diguzue laguntza bat, partekatuko duzue zuen storiesetan, mesedez edo zuen lagunei, ze kontua da, TikTokek botatzen digula zuzenekoa, emititzeagatik zuzeneko irudiak berez ez ditugulako eskubidea, nola da. Bai, erabilera eskubideak, baina, klaro, korrikaren emisioa egiteko, pues, bestela ezinezkoa da. Zer da korrika, puf! Oso galdera zaila.
Zu justo zuzeneko, en plan, egokian hori ulertzeko. Hemen gelditu lortuko duzu. Herminiak ere euskararen alde. Bueno, kontua da. Rock kolektiboa tope. Badakizu zein den nire amets handiena. Bueno, ditut esan. bi, bat, izango zen Barainainen edo Iruñan, adibidez Donibanen, nire auzoan, eramatea lekukoa. Hori da nahiko imposible. Baina badago beste bat dela amets handiagoa eta da egingarria. A ber. Eta da datorren korrikan, ze ojo, sartzen baldin bagara Wikipediara. Begira, engo dut. Urrengo urtean Wikipedia, Donostin, ez da? Wikipedia korrika. Donostin edo Gasteizen bukatuko da urrengo urtean. Itxaron, guazen ikustera estadistikek zer esaten dute, hau da Wikipediako horriak. Joaten baldin bagara azkenekora, azkenekoa izan zela iparraldetik, Urepeletik Bilbora, na. Vale. Non bukatu zen? Kontuan izan da azken korrikak bukatu direla Bilbon, Baionan, Donostian eta Gasteizen. Tik-tak, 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 tik-tak. Ez dut galdera ulertu. Azkeneko korrikak bukatu dira Bilbon, aurrekoa Baionan, aurrekoa Donostian eta aurrekoa Gasteizen. Bale, baina beti hiriburuetan bukatzen dute. Bale, orduan, datorren korrika non bukatuko dute? Zure Iruin herrian. Kontuan izan da 2015an 19. korrikak Urepeletik Bilbora egin zuena, aurtengoa Aterratzetik Bilbora? Osa, Iruinean. Euskal Herriko hiriburuan, noski baietz. Orduan, ze ilusioa egingo lidake niri egotea hor, baina berdin dit ez izate ez bukaera ez Iruñeko erdigunak, ojala, osea, baina ni Barainainen Iruin herriaren zati batean egotea, izango zen, osea, eske, maravilloso. De hecho, zuk ez duzu entzungo, eta agian ez duzu inork entzungo, baina joan zaitezte nere Arriolaren Instagramera eta igo ditu bi TikTok esaten duela batean. Korrika dator, no seke, hau naiz ni ahotsa korrika baino lehen, eta gero da, hau naiz ni korrika eta gero. Osea, eske, egon da Donostia pasatzen zela, egon da bera rato luze bat, eta gero egon da beste rato luze bat Maialen Sorzalbere dela Barrixerkakoa. Osea, eta iruditzen zain, fantasia bat, eta, a ber, ni ez nago esaten dena egitea. Osea, ni zatitxo batekin, ni ja konformatuko nintzateke. Bi urte barru beretan egon behar gara. Iruinean, korrikako bukaeran. Zuk uste duzu ongi egingo nukela? Bueno. Begira. Tipitapa, korrika! Bega zuek, haupa zuek! A ber, errail batean, mesedez, sartu errail batean, kontuz, venga, denak pankartaren atzea, lekukoa lehenengo eta erdian. Pues hori, ari naiz, lagunak dituzu aekan, saiatu zure hildoak mugitzen hori lortzeko. Ari naiz horretan. Oian hiriburuan ez, baina... Ari naiz horretan. En plan, leku ondoko hirietan, edo herrietan, errepideetan lortu dezakezu. A ber, Iruin herria da oso ondia, Da Bilbo handia bezala. Osea, esan nahi dut. Baina bino normalean... Kontzeptu bezala. Osa, Bilbo, bueno, behintzat, Bilbon, bai. Ez dakit Bilbo handian, baina Bilbon, Bilboko ibilbide guztia lan derreneita egiten du. Bai, Eta
Bai, bera aekan egiten Bai, da, baina, beti adibidez, Donostian banatzen dute biren artean, Iruñan banatzen dute biren artean, ze eske bestela, hautsarentzat da... Ba, Bilbon, agian oker nago, baina uste dut orain arte, San Inaziotik sartzen denetik, irtetzen denera arte, Landerren, Bilbo handia zu egiten, soilik Bilbo. Karo, hori da. Landerren aita egin du orain arte, beti Landerren aita egin du. Eta, de hecho, duela 2 urte justo gure auzotik pasa zenean, korrikako furgoneta, Landerren aitak, de hecho, maketo bat dago horren inguruan gube, egin genuelako korrika zuzenean, forma batekin. Landerren aitak auzotik pasatzen zatu eta, bueno, horren justo, hemendik gaudela, hemengoak maketu erratikoak dira, gora maketu erratia. Enteren gara zuzenekoan, bere, ilusia egin zigun egia zan da, motibatu ginen egun horretan. Spidermanderrek dio, datorren korrikako abestia, lanik abeslari ospetsua egingo duela esango nuke. Bueno, gustatuko ditzaioke. Aipatu duzu, zu Bilbokoa zarela, ez zarela egongo azkeneko egunean. Facebooka eran ez. Baina, ojo, baliteke aukera dago jakiteko izateko informazioa hemen eman aldi guztuna. Zeren inguruan? Ezakit. Eskizak izarra duzuela, A ber, hori, Bilboko bukaeran ez egon arren, ni behintzat saiatuko naiz korrikan aurten parte hartzen, Bizkaiko beste hiri edo herriren batean. Hori da nire helburua. Eta gero komentatu duzula, justo, urrengo korrika Iruñean bukatu egingo duela, baina non hasiko da. Santutxun. Bizkaiko herri batean. Santutxun. Hombre, Santutxun momentuz herri bat ez da. Hori zuk diozulako, esan Santutxuarrei? Santutxu, independentzia lortuz gero, ez luke herri agiria izango. Herri bat, bere garaian... Izango zen iria. Hiri bat izango litzateke ez herri bat. Herri bat izateko eduki behar ditolako 10.000 biztanle baino gutxiago. Eta Santutxun 40.000 gara. Vatikano hiria baino pertsona gehiago bizi gara. Wow. Baina hori, urrengo, 2 urte barru, Bizkaiko herri batetik, Bizkaia bitokatzen zaiola hasiera emotea 2 urte barru, herri batetik irteko da, zike espero dut 2 urte barru hori izatea korrikako sarrera egun horretan egoten. Aurten, de hecho, justo atarratxetik hasi zenan izan zela aitaren eguna, eta gu justo, familia ia guztia batu ginen, bazkaltzeko, bazkari bat egiteko, eta amari esan nion, joda, ez du nahi bazkaria joan. Gaur, egon bargara atarratzen danok, korrikako hasiera ikusten, eta amak esan zidan, bueno, a ber, bazkal ardurako eltzen bagara etxera, joan gaitezka atarratzera. Mitiela. Complicado. Irute herrietan azten da, justo bazkal ordu horretan justo, eta Bilbotik atarratzera, hay un trecho. Hau pasital! Goizeko 5 animo, herria zuekin. Bermixotik. Ez gara fijatu gure laguna gurtu duen horretan. Baina aulestitik. Eta aulestiraino oraindik falta da ratu bat. Oraindik gaude Gipuzkoan. Baina EH Bildu mutriku, eta ez dago ane? Bueno, total, jarri dutela emisioa. En fin. Oye, bitartean, bueno, eske ez dut kendu nahi, baina eske mendian, mutriku Gipuzkoa da? Bai, obviamente. Baina gero, ja, Ondarru ez, Ondarru ja da Bizkaia. Mutriko Gipuzkoa da. A ber, Euskal Herriko kosta. Guazen errepasatzera. Bani astuta dut, así que beharko dut errepaso hori. Venga.
Euskal Herriko kostaldea. Herriak. A ber. Venga. Badakizu aurten egon naizela lehenengo aldiz mutrikun. Lehenengo, Angelu. Gero, Miarritze. Gero, Bidart. Gero, Getaria. Gero, Donibane Loizune. Urruña eta Hendaia. Venga, hortikan aurrera, ea, Hendaia eta gero zein doa? Nire izenaren antzekoa. Irun, bai. Me la jugó. Bera, Hendaian? Uste dut egon naizela Hendaian baten. Mapan behitutxo, eta ziburu zer. Eta ziburu zer non dao? Pasoia. A ber, Google Maps. Irun kostada adine Spiderman derrek. Ez, Iruña bai. Ondarru Bizkaiko lehenengo. Ondarru Bizkaia lehenengo herria. A ber, Barcelona ez. Bartzalo! Horten hori egon naiz lehenengo aldiz mutrikun, eta ean. Zer guapo dago ea. Grazia egiten dit EA. EA Sports. Superkuko herria egia zan da, Superkuko. A ber. Ez nintzen egon daztan, ez? Miarrit... Ez dago mapa duin bat euskeraz. Euskal Herriko... Herriko mapa. Hombre, ya. IE esaten da, EAI. Nola IE esaten zaiola EAI. EA Sports. Txinogein. EAI. Bai, begira. Ya está. Orain kontua da nola... Hemen. Vale. Zoom. Ui. Begira. Trebiñu! Badugu. Bokale. Pasaia. Angelu. Mitiko Angelu. Miarritze. Getaria. Bidart. Getaria. Donibane Loizune eta hor bai. Ziburu. Urruña? Irruña. Baina Urruña. Eta Hendaia. Eta gero... Ja, bueno, Irun justo kostaldean ja Hondarribi, ez? Baina, bere... Claro, egia da, Irunek ez du hondartzarik. Hondarribi, gero Pasaia, izango zela Pasai Donibane. Zenbat Pasaia daude? Nahi kotxe, ez da? Zenbat iran ezko 10. Iru! Seguro? Bai, kolkoa bete diru. Zeintzuk? Niri begiratu. Kamerari begiratu. Hori da pizkat flipatzak akuso. Hobeto txatak erantzuta, ez da? Aher, txat. Pasai Antxo. Hiru pasai daudez, pasaia adino zitalek, pasa palabra. Bueno, hori, Pasaia, gero Donostia. Dago Pasai Donibane, Pasai Antxo eta Pasai Antxo. Pasai Donibane eta San Pedro, Pasai San Pedro. Mitiko. Gero Donostia, Orio, Zarautz, Donosti, Iug. Getaria, Zumaia, Deba, Mutriku, eta jazten gara Ondarru, Lekitxo, Ondarru, Berriatua, Mendexa, Lekitxo, Ispaster, IE, Ibarrangelu, El Antxobe, Aixe guapo dago Ibarrangelu. Sukarrieta, Mundaka. Ai, Sukarrieta be, Mundaka be, Gero dago bat, ez dakiguna, zein den, Bermixo, Bakixo, Lemoiz, Gorliz, eta hori jazten gara kon Costa Rica.
Txabarrika, Sopela... Bueno, iristen ari dela mutrikura, badoa, korrika. Tipitapa, korrika. Donosti zer jazu? Oye, Spidermander, zer moduz gaur korrika todo esto? Ez diguzula kontatu. Eta txatean, korrika egin duzu ez? Non korrika egingo duzu ez? Italek esan du gaur tokatuko zaiola. Gaueko bostetan. Gaueko bostetan, Bueno, gaueko bostetan izan zen, sartu zen Barainainen, eta izan zen kriston, osea... Nora doaz, egin dutaren, en plan, ez dute furgoneta segi, korrikakoak. Karo, osea, agian ezin da pasatu, tamainaren gatik, herritik, orduan jartzen dute kotxe bat altabozekin. Adibidez, Anoetan sartu direnean, ere egin dute kotxe batekin. Ze bai, Anoetan sartzen dira, Realaren kilometroa da Anoetaren kanpotik, baina Atletikek ez du egiten, Osasunak ez da, Alabesek nik dakidala ez da. Atletik ez deko kilometrorik? Bai, baina ez du sartzen San Mamesen. Eta nik uste dut, Euskal Herriko zelai guztietan sartu beharko zirela. Ja, bueno. Ja, bueno, es que hori, futboleros. Egiten dute San Mames ingurutik? Arratsaldeon, Adriana, bai. San Mames ondoan hartzen dute beti. Spidermanderrek... Es que gainera, claro, justo, ez dakit nola dena Anoetako zelaia, ez nizerako inizegoen, Baina San Mameseko da justo bekaldera, oza da, beratz, orduan ezin zara zelaira jaitsi. Hori zuk diozulako. Oza, ber, sarrera bat egongo da, baina dinot ez da justo San Mameseko ateetatik sartu, oza, sartzerakoan, zauz justo goikaldan, berantz doalako. Idearik bez, ez dakit... Ez, baina egon behar du... Horiz batez, egin behar du sarrera handi bat kontzertuetarako eta eventuetarako materiala sartzeko. Ez dira egiten, bueno... Baina... Urtean behin... Denetan daude. Ja. Josu. Esaten du, kaixo, bihar korrikan noie, Afrika... Non egin behar zenuen? Freskatu. Adriana, zuke egin duzu ja korrika? Hombre, nor heldu da. Bide batez, Spidermanderrek dio, nire etxe ondotik pasatzen ari zela, ni Plants vs. Zombies jolasten ari nintzen. Imagina, tio, Spidermander. Baina ez duzu ondo egin. Ez da momentua. Bilbora dator bere penitentzia egiteko. Erandion, korrika egingo du Afrikak eta Adrianak ez dakigu. Bizkaira ez da heldu, begira, ari naiz bizkaitar batekin, bilborratila batekin. Oida, ondino ez da heldu, gure lurralde eta horretik korrika ez du heldu. Ostras, zelako morroskoa behekaldean, bere betizu txartela eskatu nahi. Ba, ez dago temeri de betizu zartea. Gauza bat. Osea, the monkey in the flip-flops. Gauza bat, guazen hitz egitera gubiok. Osea, menuda azte nola saldu dituzun zure kuadrillakoak, bidali dituzula Japoniara, zuk aurreko urtean Japonian egonda, eta orain zu joango zara korrikaren bukaerara. Que fuerte! Bai, hau guzti izan un komplot. Esan da guk korrika bizi ez izateko, eta bera edukitzeko atentzio guztia berarentzat, obviamente. Bueno... Baina... Ira dino Spidermanderrak, ez nekien salutan zen, eta soinua entzun dudanean, ez negoen ez dutxatuta jantxita ezer, ez diten bora, bueno, pijaman Spidermander, eta bestela biluzik. Aitzaki txarra ia zan, oza, justo ez jakita noiz pasako den korrika zure etxe ondotik, kriminal.
Ostra, goizeko lauretan egingo du, konpentsazio bezala. Nik ez dut inoiz korrika egin gauean, Korrika, bueno, bizitzarrean ez darez. Osa, korrikutik at ez darez. Kepa, tipitapa, hauta, kepa. Berriz ere. A ver. Beste alde bitartean, opa, Betlen. Kaixo! Orain bai! Orain bai? Bai, esango nuke bai, Bai, orain bai. Bai. Zer dinot hemendik be, igone da. Hombre, dino Spiderman-derri, opa, igone da. Iepa. Iruñez izan dentzuten aria. A ber, baina orain bai. Konponduta. Tipi-tapa, korrika! Tipi-tapa, korrika! Bueno, momentu honetan dago Mutrikuko herrian zehar. Ojo, zenbat kilometro dituzten Mutrikun, eta denak daude partekatuak. Oraintxe bertan badago bat, dituela hiru elkarte edo hiru instituzioren artean partekatua eta gainera ez direla kilometro errealak izango. Asun dauka bere kilometroa, gora Mutriku. Nola dakizu Asun? Gaur eguerdian Lasartetik pasa da, eta ni lanian negoen, igonek dina. Efe. Bai, egia esan da. Urrengorako exigitu lanean, eskolan, ikasleekin korrika ateratzen garen moduan, lanean be, danok korrika egitera. Hori eskatu behar da, hori egon behar da sartuta konbenioan, Euskal Herriko konbenioan, irte bakara kaleta hori lortzen. Kaixo Naikari, zer moduz, korrika egin duzu, dagoeneko edo oraindik ez? Hombre, imo, zemuz! Ez dut eskargatu, barkatu, ez dut eskargatu, non zen, lesakan? Kaixo maketa. Guazen bilatzera. Iepa, kaixo. Maketa, zara maketa. Maketa represent. A ber. Iruine, naiz atxokoa, deskargatu dezu kilometro lesakakoa. Zer gertatu zen atxoko kilometro horretan? Ez bera dagoela, eta agurtu gintuela, uste dut. Agurtu... Bueno, justo kilometro... Eskatu daiteke. Joan zaitezke? Amaika telebistaren webgunera, ze Amaika telebistako lagunek egiten ari diren lana, itzela da, bueno, orokorrean edabide guztiek, baina... Nola da? Amaika telebista bereziki. Bai. Venga, lesakan resaka. Zein da, Mila 352. Ez, oraindik ez, nahiko fomo, non egingo duzu korri, Naikari? Twitchetik dinote, The Monkey in the Flip Flop dino egingo duela ertzainaren kilometroa Bilbon. Oso ondo, a tope The Monkey in the Flip Flop. Super emango duzule kuku, ez da? Hori da dinotena txatetik. Ez que nola kendu... Engo dut... Aupa, gero teietek hilabeko... Begira, guazen. Ai. Oraindik, naika oraindik ez da korrika... Ez du oraindik korrikan parte hartu. FOMO dauka. Laster pasako dela Bizkaitik. Kaixo idauze! Bueno, a ver, ikusiko dugu... Zerak version. Dureza. Ikusiko dugu... Nola da? Imoren kilometroa. Zuretzat, Imo. Atxo, lekuko aldaketa kartela itzinera! Eta ongi etorri! Lesakako eskola, irain eskola! Hau pasu! Antxa lekuko egotik! Ja, zaurau. Testoa gipuzkoa da!
Kipi-kiapa, kipi-kiapa! Horregatik hau patzue! Txalo bat eskatu nahi da zuen demen! Kipi-kiapa, kipi-kiapa! Azken ordukoa, Lukianoko... A ber, mesedez, Josu! Mesedez, Josu! Ari gara, zuk ez duzu entzuten, baina ari gara saiatzen, ari gara ikusten kilometroa, imoren kilometroa, eta... Ah, vale. Ez que ez dudara kontzuten barkatu. Jarri dezakezu zuzeneko eta entzun zuzenekotik. Kipi-kiapa, kipi-kiapa! Plazan hartzen dut, ojo, imok hartzen duela zuzeneko, osea, zuzeneko alekukoa! Es que, barkatu, zatea eta dira azten, gracias, Begira, badoa, gutxi geratzen da imok hartzeko... Eka... Resakaren alde. Ez plazan hartzen digo nik ez. Ah, vale, en plan... korrikan sartzen zarela. Vale. Pegi erreparazten tatu bat. Musu bat... hemen. Zer tatuatuko zenuke, Naikari? Tu, nor da Naika, sautu nahi dut pertsena hobezen, ez? Lesakan ere euskara garelako! Bueno, horreitik plazan ez gara sartu ez? Egotea zetak taldearen jubilanak geratzen. Naikariri asko gustatzen zaio. Atxo edo dena, bueno, zero teraman zuela perro bat, Venga, altza lekukoa! Jipi-japa! Lesakan ere! Nola jasoaztuko da lako herripollita euskaraz doike? Ai, zer, ingo dut. Atreko jot argazki bat. Hala, botxan sartu da. Arrega kuxo, posatu, kamerarako. Haitzen den balio plaza, aguantatu pizka gehiago. Zateko guztiak posatu zuen Ingo dut pizkar osoa zetak talde osoa. A ber, Naikari, mesedez. Botxan! Zer ingo du? Pizkar osoa zetak... Plazan dago! Mesedez egin tarakutzu. Begira, imo sartzen da orain. A ber, baina, zer gertatu zen hor? Imo, zer gertatu zen hor? Istripua. Zer ginen temenik, euskarakaren joia, niretzat... Tango gara, pausoz pauso. Ez laten, ez ditut hau serio hartu. Zer egia da, no? Pankartan laketan baten hori zen. Negatik primeran, Naika. Otorrekin. Korrika, kipi-txapa, korrika. Naikari lagundu zuzeneko hau zabaltzen. Ze TikTokek baneatzen gaitu. Bai, ezakit nire TikToko egin dezakeran,
retweet edo hemen ezatzen nola funtzionatzen duen. Biare aldizut musu bat, baina badion dirua. Twitter bat dialiko. Nork eskatu dizu musu bat. Ai, ez deko dirurik. Ezin dizute bidali Twitter bat. Ez que TikToker bidali aldia gauzak, musu bat. Ala, bidali gauzak eta eman like zuzenekoari eta eman eta zabal zazu. Imo, musu bat. Telefono deia barkatu. Ai, ama. Oie, gauza bat. Utziko dut hemen, Imo, gauza bat. Eski esan nahi dizuet gauza bat. Osea, mesedez, oraindik aukera duzuenak korrikara joateko, osea, eski, eta joaten baldin bazarete, mesedez, gozatu momentu horretaz. Berdin du, lekukoa eramatea, osea, lekukoa eramateak da ohorea eta privilegio bat. Aukera baldin baduzu, pues, osea, gozatu, baina gozatu ere pankartaren atzean baldin bat zaude. Osea, lekukoa daramanak edo daramatzatenak daukate ardura eskuz esku atarretzetik Bilbora lekukoa eramateko ze barruan dago mezu oso garrantzitsu bat. Baina, pankartaren atzean edo lekukoaren atzean gaudenak ematen diogu bultzada. Orduan hori. Osea, denak gara garrantzitsuak, bai? Nahikari ez zara eroriko. Ez joan pentsatzen hori, benetan. Nahikari basai. The Monkey de Flip-Flop. Joan Japoniara zure lagunekin. Eta orduan dantzatuko dizu Josuk Txulalai eta eskudantza berezi bat egingo dizu. Baina eske, zer da hau etxateko esarkako zo. Josu mi hau egin dezakezu, Josu egin kurrin. Josu Txulalai dantzat. Nahikari ez zara 40. erorke, eta izango ez 40. ez bat ere. Ez hemen, sexy kuadrillako parte zaretenak ez gara erortzen. Eta erortzen baldin bagara, altxatzen gara. Eta gero be, horre bat da. Osa, esan dezakezu ni korrikan erori naiz. Osa, hori, esan dezakezu neusokide batek. Agian erori dalako. Baina zuk bezanako duzu. Osea, a tope horrekin. Osa, izan bagan gero be esperientzia bat. Adibidez, kontatu zigun taldetik, dekogun gozat taldetik Mai Quintanak erori egin zala, eta bueno, dekosaren totatxo bat kontatzeko, ni korrika pasatu nuen, tarari nintzen, eta repizkategin eta jarraitu nuen. Hori bedeko akatxorien bedero graz egiten dut. Nahi duzue gauza bat aitortzea eta honekin ja bukatuko dugu zuzenekoa. Begira, hau izango da ordena. Nik kontatuko dut. Nire inoiz kontatu ez dudan gauza bat, erorketekin lotuta, korrikan. Esklusiba. Eta, gero, zuri emango dizut aukera zuzenekoa agurtzeko, eta hori esaten duzunean... Vale, eskudantza dantzatuz adibidez. Hori ja nahi duzuna. Orduan. Eta erorizik asko gaitatzen. Eta bideoa. Bihar ezingo dut zuzenekoa ikusi zurea, baina hortziralekoa ez dut galduko. Hortziralean ez da egongo ze banoa Maruxak ikustera. Baina larun batean. Xo guai Maruxak. Larun batean. Gustoko ditut pilo bat, Larun batean. Parkatu. No lo entiendo, pero solo diré que soy gallega y me encanta el conquis. El conquis. Es que, egin gracia, me ha hecho gracia tu comentario, Silvia. Obrigada, Silvia Montoto. Bai, ja, razoi, baina, eske zelotxa, lasaitena edukiaren gatik. Eta hori, orduan, bihar egongo da zuzenekoa, etorriko dela super nerea riola gurekin egotera kontatzera esperientzia. Spoiler. Gero, ostiralean ez da egongo, ze arkakuso egongo da Marusak ikusten. So guai. Larun batean egongo da gurekin hor txatean Twitchen zegoen Igone da. Eta hori izango da 8:00 9:00. Eta ja, azkeneko egunean,
11:30 aurrera, 11 edo 11:30 aurrera, zuzenean egongo gara. Emisio bera egiten Twitchen, ekin, eta nik YouTubeen. Eta kaso TikToken ere. Ja, urren urterako, bueno, justo Iruña bukatuko duenez, azkeneko gunean, proposamen gisa, egin dezakezu IRL korrika bukaeran. Oso zaila da konexioaren gatik. Ja, hori gara. Zaila, aekari kostatzen basaio. Horregatik. Guapore goke. Edo blog bat korrika maia. Ere, tipitapa, korrika. Badago mutrikun. Mutrikun ondarrura bidean. Gora mutrikun! Bueno, erronka bat bihontzat, kaixoride! Bueno, ja, Korrika den segiten. amaitzear goaz, orduan nik kontatuko dut nire storytimea. No. Eta, gero, zuk agurtzen duzu, bale? Vale, ados. Baina, kontuan izan, zaudela Arkakusaren kanalean. Osea, Zer uste duzu ingo dudala? Arkakuso ez da nitaz fidatzen, ez dakit konturatu zarien, baina ez da nitaz fidatzen. ez, bai fidatzen ez, baina egiteko zerbait guai. Venga. Ia berz, zure txatua izan daiteke oso zer, venga. Hasi zure amentutarekin. Nire anekdota. Pues kontua da, duela azkeneko, osea, nik esango nuke duela 2 korrika edo duela 3 korrika pasatu zen Barainaindikan gauean. Uste dut zela klika korrikarena edo aurrekoa. Eta zen oso en plan argiak, neoiak eta horrela. Eta orduan nik esan nuen, mira, nik etxean daukat Gabonetako argi hoietakoak, orduan jarri nituen hiletik, eta joan nintzen korrikara, en plan, eta piztu nituen, korrika egiteko, ikusteko. Pues, bageunden korrikan eta zer pasatzen da, urte luzez, ja, azkeneko 2 korriketan, emakume desente hartu dutela pankarta, baina lehen zen oso zaila. Eta kasi egon behar zinen, zure espazioa exigitzen edo reklamatzen kasi ukondoka. Orduan ze pasatu zen, kruzatu zen nire aurrean bat, eta ni gainera zegoen batxe hoietakoa errepidean daudenak, plop, gorri karratu hoietakoak. Bai. Eta orduan Arkakuso egin zuen estropezuk aurrekoarekin, eta bapatean ikusten zen bideoan argia, hortikan korrika altu, eta bapatean desagertzen da. Oh my god. Esklusiba totxa. Ni egia esan da, parte hartu izan dituan korriketan ez nahizik izan. Ez dakit, ez dut privilegio hori izan. Agian urten, norra. Amets, lasai, ni astelenean egin dituen askoz gota 500 metro, Eske, zeon, abiadura batean, amatxo maitia, benetan, Osea, ezinezkoa zela, kasi. Eta hori, ekartzen zutela, eskolako aurrek, gazteek. Ni gentiaz, ingot, ia heltzena zen. Bueno, orduan, hori esan da, 1000 esker txatean, bai TikToken, Twitchen, YouTubeen egon zarete guztiei. Josu, eskerrik asko ere animatzagatik, Eskerrik asko zuri kontuan izatagatik, orokorrean... Proiektu ero honi? Eskerrik asko ez gaur bakarrik, hori zuri esaten dizut pertsonalki. Eskerrik asko niri askotan kontuan izatagatik, beti gauza askotara gombiatzen diazulako. Baina guapo iruditzen zait orokorren egiten duzun dana eta hau beti zauz atope Euskararen alde, Euskal edukiaren alde, Euskararen alde, orduan.
eskerrik asko honen parte uzten izatagatik. Zeratuko naiz urrengotan ere parte hartzen zatean. Egon naizelako ikusten, benetan, egon naizela ikusten, ez dut zatean parte hartu. Eta bueno, zorionak berriz ere lekuko hori iramategatik. Espero dut noizbait nire hori izatea. Eta bueno, eskerrik asko be, pasatu! Zareten denoi, Pasatu! Duzuen denoi be, pasatu! Orain badakizu zer ari diren pasatzen, rugbiko jokalariek pilota, rugbiko pilota. Bueno, eta jazta, eskerrik asko. Ez que hasi dazten minik en plan, nik sortzurtea zagon rima pasata, ojo, totxo. Bueno, hori, agur, eta bukatzeko egingo nizueke dantzatxo bat, baina ezkereteko dorduan, egingo dut bakarrik hankaltzatu, espatadantza harin bat, bi eta... Uy, que me caigo. Beste saiakera bat! Es que vengo justo... Es que ayer lo he visto venir, te lo juro. Dokan justo lurrean, dokan rollo plastiko bat aurkia, lurra ez raiatzeko orduan plastiko bat, eta laban egin dut horrekin. Mesedez, laban klink bat ikustera berriro. Erori zara FPS-etan literal. Baina, eso es ikusi dut berriro, nola egin dut. Bueno, ala, kuadrilla, plazerra izan da, bihar gehiago 7:00 8:00 arte, agian luzatzen gara pixkatxo bat, baina, bueno, ea nola dauzkagun eztarriak nereak eta biok, zen nila nago kilekola, así que bihar arte. Eta gozatu korrikaz. Eskerrik asko denoi. Atajatzetik, Bilbora. Agur eta mi esker zuri be. Agur, agur.